definizio saltza handixe da gizarte mugimenduen bueltan, terminologikoki bai, ez dago hitz bat gauza berdina adibidez herri mugimendu edo gizarte mugimendu berdina dan edo ez, hor bertan be bai debate bat egon alda, mugimendu sozial sartzen badago ja saltzara ba ondio gehitua. Orduan egize da badaudela halako bai definizio ireki bat, nik esango nahan, badaudela adostasun batzuk, ba, gizarteen parte hartze espazio soziopolitikorako espazio batzuetaz ari garela, gizartean eragiteko, baina gero hortik aurra zehaztasun mailan, ba, nik uste testu inguruan arabera esan nahi bat edo beste hartzen dabela askotan hitzak, ez? Ez da berdin herrigintza, lehen aipatu duzuen modun, ez? Herrigintza, urbanismo, itzultzen da guztiz, baina bueno, ez dakit nik adibidez movimiento popular edo herri mugimendu bera be, nahiz eta itzulpen literala holan izan gaztelania eta euskaran artin, berdina esan nahi duten, nik uste testu inguruan arabera asko aldatzen dela. Bai. Ba, ber, nik uste hori, ez? Aipatu dugu lehen, gero eta gehiago erabiltzen dira, eta herri mugimenduan parte dira, ez? Batzuk hitz egite dute, ba, hori, ez? Gaur egun herri mugimendu berri buruz hitz egin behar dugulako, ez? Ba, gero eta gehiago, beramaten delako, ba, aktivismoare bai sareetan, ez? Baina, bueno, esango nuke herri mugimenduentzat badela tresna bat, baina ez, ez bakarra eta are gutxiago funtsezkoena, ez? Igual mezuak eta zabaltzeko bai, baina adibidez ari naiz pentsatzen pandemia garaian, ez? Zelako gogoa zegoen aurrez aurreko asanbladak, ez? Eta sare sozialekin eta teknologiarekin zerikuri zirik etzeukana, ba berreskuratzeko, ez? Eta hori berrartzeko, ez? Eta indartzeko. Bai. Eta egia da orokorrin, nik ustot, herri mugimenduen eremu horretan komunikazioan kontua, askotan, asko pentsatu barik, edo bueno, asko pentsatu harren be, konturatu barik egiten din gauza dira, ez? Nik goratzen ikerketan galdetzen genuen beraien jardun komunikatiboari buruz, artxiboak, ze estrategia komunikatibo erabiltzen daren eta, ez ekiten erantzuten, espazan euskarri erabiltzen dugu zen, ez? Eta nik ustot hor, hausnarketa komunikatiboa orokorrin ondio bizkat egiteko daukaule herri mugimenduetan, sare sozialetatik haratago, esango nahi, bai. Zubota hitz batzuk bai. Den, ez? Bai, aipatu dugu batzuk. Bueno, ba, nik ustot alde batetik da, bueno, badagoela ikuspegian aldetik alako laburtze bat, geroz eta geixa epel motxin jokatzen dugula, badagoela bebai nahi bat konpromiso maila ezberdinak uztartzeko, erritmo ezberdinak uztartzeko, aukera ezberdinak parte hartzeko bebai uztartzeko, galdera hori oso irekita dago, zentzu horretan gaur eguneko mugimendu sozialen konfigurazioa berabe geruzatan egiteak, ba, horri erantzuten dotza. Badago bebai kezka handi bat eta erronka handi bat anistasunarekiko, hori oso presente dagoen eztabaida bat da. Badago bebai etxe barruan gertatzen diren botere dinamikei asko begiratzeko ohitura bat. Badago absentzien gaineko kezka bat, herri mugimenduetan nortzu gauden, pixkat Marina kontatu dabenan arira, nortzu parte hartzen dugu, zein da herritarra, zein ez, guzti horren gaineko gogo eta haundi bat, baina gero zer esan dugu isa. Eta gero guztia hori guzentratu garela, ez, ba, lau mugimendu azter ditugula bereziki, ez, eta esan nahi dut, gure azterketare bai, bueno, beste realitate batzuk kanpo uzten dituela, ez? Euskara eta euskalgintza aztertu dugu, feminismoa, ez, mugimendu feminista, migrazioen bueltan, ez, eta arrazakeriaren kontrako mugimendua, sozioekologia, ez, eta horren bueltako ekimenak izan dira bereziki aztertutakoak, ez, eta hor, ba, elementu komun horiek bai topatu ditugu. Bai, profesionalizazioan aipatu dugu, geroz eta liberatu eta kanpo eskuartze tekniko geroz eta gehiago egiten direla. Aipatu dugu baita be aliantzen garai baten gaudela, edo bueno, behintzat aliantzeekiko joera bat dagoela, beste mugimendu batzuekin elkartu eta dinamika komunak eta borroka komunak aurrera eruteko, erakundeekiko harremana be hori aldaketa batzuk emondile ikusi dugu, kontraboterean puntu horretan ja ez dira guztiak okatzen, ez daude mugimendu guztiz autonomoetan
danak, eta hor badago halako kontinuum bat, ez? Pixkat erakundeekiko harreman horretan badaude gehiago hurbiltzen direnak eta era bat urruntzen direna baita ere, ez? Bai, hori oso presente agertzen da besteen begiradatik bereziki, mugimendu feministatik kanpoko borrokentzat mugimendu feminista egiten dabiena, osnartzen dabiena, diskurso aldetik ekarten duena, praktika aldetik bai, ez? Adibidez, botere harremanak erregulatzeari begira, generoan aldagaian egon aldin desparekotasunak orekatzeari begira eta erreferentziazko mugimendu bat dala aitortzen dabe guztiek. Nik hor usteot bere inzidentzia bai agertzen dala azpimarratuta. Eta esango nuke ere bai kontrako norabidean, edo mugimendu feminista ere bai elikatzen dela beste mugimenduetatik, ez? Euskararen afera, lehen aipatu da, susurlarien praktika, ez? Bereziki mugimendu feministatik hasi zela, baina euskararen erabileratik eta euskara erdiguna jarri nahi zelako, ez? Eta euskalgintzatik apur bate bultzada hori ere jaso zuelako, edo ez dakit, ez? Topaketak antolatzen ditugunean, alegintzea elikadura burujabetzaren klabetan antolatzea gauzak, edo eskaintzen ditugun janari edo dena delakoa, edo ez dakit, ez? Dekolonitatearen ikuspegitik jaso izan ditugun kritikak eta horren osteko lanketak, ez? Nik uste orokorra dela, osea, hartu eman bai. Nahiko hori. Bai. Orokorra dagoela mugimenduen artean. Bai, askotan esaten duguna da, ez? Badagoela anistasuna asistentzialismotik ulertu eta anistasuna bakarrik folklorizatzeko halako arrisku bat egon aldala, ez? Sarritan anistasuna kulturartekotasunekin lotzen gabiltzalako asko eta kulturartekotasuna eraberin jantziak, janaria, halako kontu ez dakit nola esan kulturaletara lotzen da, baina gero benetan hor hartu eman kulturala beste maila baten ikusten da horretara heltzi kostatzen da biela, ez? Eta hein handi baten gainera zubigintza hori egiten dabiltzanak emakumeak dira, askotan ikusten da anistasun edo kulturartekotasunan ardura hori bereziki emakumeen gain esartzen edo hartzen gabiltzala, ez? Eta bueno, hori be bada kezka bat. Aipatzen den beste muga bat da hori, ez? Askotan folklorizatzen dugu ulertzen eta ez dugu ulertzen bere indar politiko guztiarekin, ez? Edo ez dakit oso ondo nola esan eta nahi dugu zerbait antolatu eta hori, ez? Munduko janariak antolatzen ditugu, ez dakiz zer, ez? Baina gonbidatu behar dugunean pertsona ditu bat gai baten inguruan hitz egiteko, normalean, ez? Ez ditugolako perfilak bilatzen esaterako, ez? Edo gure erabakiak hartzen diren eremuetan eta, ez? Ze pertsonak daude, ez? Askotan, ez? Horrek ere mugatzen duela anistasun hori, ez? Eta parte hartzea. Bai, beste maila politiko baten ematea, ez? Nik esango nuke gai honekin, ez? Tentsioak nabariak direla, ez? Mugak egon badaudelako, ez? Muga errealak eta estrukturalak badaudelako, oztopatzen dutenak parte hartzea eta oztopatzen duenak herritar oso izatea jende askorentzat, ez? Bigarren mailako herritartasunaz hitz egin dezakegu edo ez herritartasunaz zuzenean, ez? Bainolako eskubiderik aitortzen ez direnean, ez? Eta horrek mugatzen du alabeharrez, ez? Eta hor muga horien kontra borrokatzea dago, ez? Baina horrez gain egia da herri mugimenduetatik tentsio horiek aukera bezala ere ulertzen direla eta badagoela joera bat herritartasuna ulertzeko beste modu batzuetan, ez? Eta praktikotasunetik, ez? Hau da askotan azpimarratzen za kontsideratzen dela guretzat zer da herritarra, pues hemen bizi dena, ez? Eta bizi proiektua hemen egiten duena eta jazta hori da guretzat herritarra dena, ez? Eta oso modu praktikotik eta gehiago aspektu ez horren beste administratiboak horiek ere oso garrantzitsuak direla
oinarria emate dutenak eta beharrezkoak direnak lortzea, baina horrez gain, ez, ba ulertzen da ere dela komunitatearen parte izatea, komunitatearen parte aktibo, ez? Holako elementu ere garrantzia ematen zaie, ez? Herritartasunaren eraikuntza horretan. Eta gero baita ere, ba hizkuntza badafera garrantzitsua, ez? Eta hor ere ba tentsioak sortzen dira, ba zen holako garrantzia eman euskarari, ez? Erdigunean egotea nahi dugu, baina claro, egia da, ba gure testu inguruan, ez? Ba euskaldunak diren pertsonak ba gutxi direla, ez? Euskara hizkuntza gutxitua den heinean, ez? Eta bigarren edo hirugarren plano batean dagoen heinean, ba nola egiten dugu euskara erdigunean mantendu, baina aldi berean ezberdinen arteko elkarlan hori ba bermatzeko, ez? Eta hor ba bueno, erronka handia dago. Bai, nik uste dut aniztasuna bere baitara ekartzi mugimendu horretan dala erronka handienetako bat. Oztopo ez nuke esango, bada gehiago nik uste dut lortu nahi dan kontu bat eta lan horretan dabiltzala baita ere esango neuke, ez? Danak buru belarri. Bai. Susurlarien gaia atera da, ez? Eta pixkat horregon da eztabaida, ba nola badan tresna bat gaur egun erabiltzen dena eta ez, ba, badituela, badaukala bere garrantzia eta bere, ez, alde positiboa, ba bermatzen duelako euskara erdigunean egotea eta ezberdinen arteko lan hori, baina baita ere, ba mugak badituela, ez, eta bueno, pues horren inguruan falta zaigula gehiago sakontzea eta eztabaidatzea eta ikustea, bueno, epe luzera zenolako beste estrategiak erabili behar ditugun, ez? Egia da, ba gauza batzutarako ez duela balio, ez? Edo bere limiteak ere badituela eta bueno, ba horretan geratzen zaigu oraindik zer pentsatu. Bai, eta esan duguna gehitzeko, bakarrik esan duguna, bai, ez dela bakarrik hizkuntzari ezin dotzagula begiratu modu isolatu baten, ez? Badala nolabait ba pertsona guzti horren harrera gure mugimenduetan, eremu euskaldunetan nola egin, ez? Ez dela bakarrik hizkuntza kontu bat eta komunikazio kontu bat, baizik eta dala askoz askoz balio humanotan zerikusi asko duken kontu bat, bai, ez? Balio humano eta politikoa. Bai.